Emakumeen aurkako indarkeria asmakizun bat da. Indarkeriak ez du generorik. Beste herrialde batzuetako kontua da matxismoa, ez hemengoa. Indarkeria matxista ukatzea, haren alde egitea da. Batu gaitezen geldiarazteko. EH Bildu, Geroa Bai eta PSNek akordioa lortu dute Iruneko erorien monumentua eraldatzeko. Hiru alderdiek adostutakoaren arabera, hemendik aurrera Maravillas Lamerto interpretazio zentro gisa izendatuko dute eraikina. Francisco Franco diktadorearen heriotzaren 59. urteurrenean sinatu dute hiru alderdiek hitzarmena. Urrats honek hamarkada luzez frankismoaren biktimak mindu eta oro har frankismoaren kontrako herritarrak ere mindu dituen arazo izatetik aukera historiko izatera pasa dela pentsatzen dugu. Gaur aurkezten dugun akordio honek beste edozeren gainetik balio politiko, demokratiko eta simboliko handi bat duela sinetsita gaude. Eskuin muturraren eta fasismoaren forma berrien goranzko joera mahaigainean dagoenean, ezberdinen arteko akordioak balioan jartzen ditu. Atzo eta gaurko fasismoari aurre egiteko. Gaur hasi du Eusko Jaurlaritzak datorren urteko aurrekontuei dagokionez oposizioko alderdiekin gauzatuko duen bigarren bilera sorta. Hala Noelian jo ahalik eta babes gehien lortzen saiatuko da. EH Bilduren aldetik Peio Otxandianok negoziazio prozesuaren fase berri honetan parte hartuko du. Efemerirei dagokionez, Santi Brouard eta Josu Muguruza hil zituzten data da gaurkoa, ezagutu zituztenek elkarrizketarako eta negoziaziorako sena aitortzen dizkiete Brouardi eta baita Muguruzari ez alferrik. Herri Batasunaren buruzagitzan zeuden hil zituztenean. 1984ko azaroaren 20an Brouard 5 urte geroago Muguruza 1989an duela 40 eta 35 urte urrenez urren. Indartsu dator aurtengo Durangoko azoka, iazko nobedade eta ekitaldi kopuru berdintsuarekin, erakusmai gehiagorekin eta aldiz egun bat gutxiagorekin. Abenduaren 5-tik 8 Euskararen plazak bisitarian hitz hartuko ditu, horien artean Irene Vallejo eta idazle kurduak. Gabon deizuela, EH Bildu, Geroa Bai eta PSNek akordioa lortu dute Iruñeko erorien monumentua eraldatu eta eraikin berean Maravillas Lamerto interpretazio zentroa ezartzeko. Irune Rejano, konta eguzu. PSNek, Geroa Baik eta EH Bilduk akordio politiko historikoa sinatu dute gaur erorien monumentua izendatutakoa eraldatzeko eta Maravillas Lamerto interpretazio zentroa sortzeko. Frankoren heriotzaren 59. urteurrenean sinatu da akordioa. Frankismoak Nafarroako lurraldean eragindako milaka biktimekiko konpromisoa adierazi dute Iruñeko udalak Nafarroako gobernuarekin batera. Akordioak dioenez, eraikinaren eraldaketa fisiko eta simboliko bat eginen dute. Simbologia frankista inplikatzen duten elementu arkitektonikoak eraitsiz. Eta Maravillas Lamerto Memoria Demokratikorako interpretazio zentroa sortuko dute bukatzeko. Proiektuen lehiaketa bat bultzatuko dute prozesu parte hartzaile baten bidez. Iruñeak akordioa itxi du erorien monumentuaren zati bat eraisteko eta fascismoa salatzeko zentro bat sortzeko. Simbologia frankista dakarten arkitektura elementuak eraistea, kanpoko kupulan eskuartzea eta gainerako higiezinean fascismoa eta memoria demokratikoa salatzeko Maravillas Lamerto zentroa martxan jartzea. Horiek dira Iruñeko erorien monumentua eraldatzeko EH Bilduk, PSNek eta Geroa Baik lortutako akordioaren funtsezko elementuak. Urrats honek hamarkada luzez frankismoaren biktimak mindu eta oro har frankismoaren kontrako herritarrak ere mindu dituen arazo izatetik aukera historiko izatera pasa dela pentsatzen dugu.
aipatutako akordio politikoaren data ez da ausaz aukeratutakoa. Francoren heriotzaren 59. urteurrena baita. Hortik aurrera, akordioak zehazten duena da eraikinaren eraldaketa fisiko eta simboliko bat, lau ardatzen gainean. Aurreneko bat, eraikinean bertan Marabillas Lamberto deituko den interpretazio zentroaren sorrera. Bigarrena, simbologia faxistari lotutako hainbat elementu eraistea. Hirugarrena, arkitektonikoki eraikinaren balio sozial berriaren araberako aldaketak egitea. Eta laugarrena, hiriaren ikuspegitik huts egin duen espazio bat berreskuratzea. Aldi berean, eraikin eraldatuan fascismoa eta memoria demokratikoa salatzeko zentro bat sortzea aurre ikusten da. Marabillas Lamberto deituko dena, basakeria frankistaren ikonoa. Eta bukatzeko, akordio honetako indartzaileok bi lanlerro zehazten dituen bide horri bat proposatzen dugu. Bide horri horrek, batetik, Nafarroko Parlamentuan zilegitasun demokratiko eta ziurtasun juridiko osoz interbentzioa posible egiteko aldaketak proposatuko ditu. Eta beste alde batetik, Iruñeko udaletxeari dagokionean proiektuen inguruko lehiaketa berri bat martxan jarriko da, eta lehiaketa berri horrek helburua izango du arkitektonikoki eta urbanistikoki hiria hobetzen laguntzea. Pasaden larun batean Fermin Muguruzak kontzertua eskaini zuen Martuteneko kartzelan. Bertan sarri-sarri kantatu izanak polemika sortu duela dirudi. Izan ere, emanaldiaren ostean, Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak espetxeetarako kultura ekitaldei baldintzak gogorragoak ezartzearen autua egin du. Maria Ubarretxena, Jaurlaritzako bozeramaileak inklusioaren ikuspegitik egokiak izan beharko direla adierazi zuen atzo. Muguruzak ere, erantzun dio Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak esandakoari. Ez ditugu entzun, Fermin Muguruzaren esandakoak edo deklarazioak, eta hortaz ez gara sartuko entzun ez ditugun deklarazio batzuk baloratzea, baina bai justizia sailetik esan zaiguna izan da, momentu honetan eskatuko dela horrelako zentroetan horrela eramaten diren ekintza kulturalen gainean, izan beharko direla giza eskubideekin oinarritutak egon beharko direla, eta inklusioaren ikuspegitik egokiak izan behar direla, eta batez ere errespetuzkoak izan beharko direla baita ere biktima guztiekin. Hori da gaur baita ere San Jose sailburuak gobernu kontseiluan gurekin partekatu duena, eta beraz justiziako departamentuak mahai gaineratu duena trasladatzen dugu prentsa horreko honetan. Pues para mí es una gran sorpresa y es una gran desilusión, ¿no? Que en vez de que en estos 21 años, pues en vez de ir hacia adelante, pues vayamos hacia detrás, y me gustaría mucho saber, desde luego, pues la opinión del Lehendakari Pradales, si es que está de acuerdo también con su Departamento de Justicia. Gaurkoan aldiz, Pradalesek lehendakaritzara gonbidatu du Fermin Muguruza bizikidetzaz eta memoriaz hitz egiteko.
Irudirik ez dugula oraindik, aurrera jarraituko dugu, Santi Brouard eta Josu Muguruzari helduz, duela 40 eta 15 urtera hil zituzten biak galek, urren estatu terrorismoa gauzatu zuen taldeak ez zuen nola nahiko data aukeratu hilketa hauek gauzatzeko, izan ere, Francisco Franco diktadorea 1975ko azaroaren 20an hil zen, baita Jose Antonio Primo de Rivera ere 1956ko urteko egun berean. Badakiguk hau burruka garratza dela. Burruka iluna akaz, baina darriorra. Ezileik alde bat ere itxi burrukia, bestela Euskadi hil engozatu. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuak onartzearen bidean gaur hasi du Noel Dianjo Ogasun Sailburuak oposizioko alderdiekin egingo duen bigarren bilera sorta. EH Bilduren aldetik Peio Otxandianok negoziazio mailean parte hartuko du oraingo honetan. PPek ere bere proposamenak helarazteko dizkio Jaurlaritzari. Eusko Jaurlaritzak 2025ko aurrekontuak negoziatzeko bigarren bilera erronda hasi du alderdi politikoekin. Noel Dianjo sailburua berriz ere bilduko dela alderdi politikoekin, Vox izan ezik, eta proposamen berri bat jarriko du mahai gainean. Beraz, lanean jarraitzen dugu 2025ko aurrekontuak babes zabalarekin onartzeko ahaleginetan. Ubarretxena bozera maileak gaineratu du oposizioko alderdiek egindako proposamenak aintzat hartu dituztela eta erantzukizun politikoz jokatzeko dei egin die alderdiei. Bien bitartean, EH Bilduk azpimarratu du aurrekontuen negoziazioa ez dela Excel taula bat oraikatzea. Para nosotras la negociación presupuestaria no es cuadrar una tabla Excel. El cuadramiento de esa tabla Excel el Gobierno lo tiene garantizado porque tiene los apoyos suficientes para sacar adelante estas cuentas, ¿no? Si lo que se está planteando es, como se viene a decir, es un acuerdo político, lo que nosotras venimos a decir es que ese acuerdo político, si pasa con Euskal Herria Bildu, hay que trabajarlo, hay que sudar la camiseta, implica siempre incorporar en la mirada de Euskal Herria Bildu. Kortajarenak adierazi duenez, Noel Dianjo sailburuarekin eduki duten bilerara, marra gorririk eta aurreiritzirik gabe joan dira. Sumarreko eta Alderdi Popularreko kideak ere bildu dira Ogasun eta Finantza sailburuarekin aurrekontuak negoziatzeko. Pasade martxoaren 14an korrikaren baitan hainbat eragilek migratzaileei muga pasatzen lagundu zieten Irun eta Hendaia batzen dituen Santiago Zubitik. 7 ekintzaile deklaratzera deitu dituzte hori dela eta migratzaileen kriminalizazioa salatzeko agerraldia gauzatu dute Irunen eta mobilizaziorako deia egin dute datorren urtarrilaren 26rako. Mobilizazio eta ekintza ugari egin arren egoera ez da aldatzen, ez baita okerrera. Frantziak berriki muga ixteko erabakia beste 6 hilabetez luzatu du, eta gutako 7 ekintzaile deklaratzera deitu, atxilotu eta epaituko dituzte urtarrilaren 28an. Euskal Herria beti izan da harrera immigrazio eta emigrazio lurralde bat, eta izaten jarraitu nahi du. Migrazio prozesu aske eta seguruak egiteko eskubidea aldarrikatzen dugu. Horregatik, urtarrilaren 26an Fikobatik Hendaiara egingo demobilizaziorako deia egiten dugu, hemen bildu garenok eta ordezkatutakoa ere. Era berean, elkartasuna delitu ez dela aldarrikatzeko,
jakuz autoinkulpazio konpaina martxan jarriko dugula iragarri nahi dugu. Kanpaina honekin immigrazio politikak salatzen ditugu eta gu ere korrika egunean migrazio prozesuan diren pertsonekin batera izan ginela esan nahi dugu. Gaur lehen autoinkulpazioak egingo ditugu eta hurrengo askeetan milaka biltzeko asmoa dugu. Migratzeko eskubidearen alde, mugak apurtu eta zubiak eraikitzearen alde, harrera herriarro garelako. Inor ez da ilegala! Inor ez da ilegala! Aurtengo martxoaren 5ean, Realak eta Paris Saint-Germainek anoetan jokatu zuten Txapelduren Ligako partidaren atarian, buruan larri zauritu zuten Amaia Zabarte Gipuzkoarra ertzaintzaren oldarraldi baten ondorioz. Ertzaintzak foam pilota batekin jo zuen ustez eta gainera kaleratu diren pasarte horretako irudiek islatzen dute ertzain batek ostiko bat eman ziola 54 urteko emakumeari lurrean zegoela haren albotik igaro zenean. Zabarte sakelako harentzako ostaldura bila zebilen, errondo pasea lekuko errepide barteko lorategi estuan inolako istilutan parte hartu gabe, baina ospitalean bukatu zuen buruan kolpe latz batek eragindako zauri larriengatik eta haren bizitzarreskoan egon zen kaskezurra bi lekutan hautsi baitzitzaion. Familiak jarritako salaketak ez zuen aurrera egin ordea eta Ana Isabel Perez Asenjo epaileak auzia artxibatu zuen egile ezagun bat ez omen zegoelako. Orain ordea auziak bigarren aukera izango du eta egun horretan gertatutakoa argitu dadin epaiak ikerketa bat abiarazi beharko du berriak jakin duenez hala agindu baitio Gipuzkoako probintzia auzitegiak. Eusko Jaurlaritzako osasun sailak jakinarazi du nork ordezkatuko duen Lapau enpresa datorren astelehenetik aurrera. Ambulantziaz Gipuzkoa enpresak emango du zerbitzu Araban eta Sanirrek eta Ambulantziaz Baztan Bidasoak Bizkaian. Mediterraneo itsasora zorain izan ere Aita Mari Euskal itsasontziak 53 pertsona erreskatatu baitzituen atzo Mediterraneoan 3 egun itsasoan nora ezean igaro ostean. Gaur goizean Aita Marin erreskate operazio bat burutu dugu Mediterraneo erdialdean. Alarfonek posta elektronikoz postak eta 29etan bidalitako larrialdi abisu bat jaso ondoren. Larrialdi koordinazio zentroen erantzunik jaso ez dugunez, erreskate egitera joan gara, abiatu gara. 53 gazte erreskatatu ditugu, horietako asko adingabiak, eta Eritrea, Etiopia eta Hego Sudanetik etorriak.
egoera larrialdian zeuden, itsasoan 3 egun pasa ondoren, eta deshidratazio, zorabio eta nege ageriko zantzuak erakusten zituzten, eta bronkitis kasu batzuk baita ere. Baina gure mediku tripulazioa kasu larrienak gainbegiratzen jarraitzen du. Kataniako portua izendatu dute Lehorreratzako puntutzat, eta espero dugu ara bihar 5 aldera iristea. Hego Euskal Herrian migratzaileek 2 urte bizitzen igaro ostean bizileku baimena lortu ahalko dute. Horixe ahalbidetuko du Espainiako gobernuak atzerritarren legean egingo duen aldaketak. Espainiako gobernuak atzerritarren legea aldatu du lan egiteko eta bizilekua izateko baimenak lortzeko prozesu burokratikoak erraztuz, epeak murriztuz eta baldintzetako batzuk deuseztatuz. Izan ere, indarrean sartzen diren aldaketek 3 urtetik 2 murrizten ditu baimen hauek lortzeko beharrezko erresidentzia epeak. Honi esker urtero 300.000 migratzaile ingururen egoera erregularizatu ahalko da estatu mailan. Gainera, autonomo zein enplegatu gisa lan egin ahal izango dute baldin eta sustraitzeko 5 formula justifikatzen badituzte. Soziala, familiakoa, gizarte prestakuntzakoa, lan arlokoa eta bigarren aukerakoa. Era berean, nazioarteko babes eskaeraren eta errotzeagatiko erregularizazioaren arteko batera ezintasuna argitzen du erreforma berriak. Banandutako familiak berriz elkartzea hobeto ahalbidetzen du, bisatu guztien hasierako urtebeteko iraupena izatea ezartzen du, sasoiko langileko babesa indartzen du eta ikasketa baimenetik lan baimenerako trantsizioa errazten du. Zehar, errefuxiatuei laguntzeko Espainiako batzordeak adierazi duen moduan, erreforma aurrera pauso bat da migratzaile askoren eskubideak aitortzeko, baina asko atzean utzi ditzakeela azpimarratu du elkarteak. Izan ere, salatu dute erreformak asiloa eskatzen duten pertsonak zigortzen dituela eta ezingo dutela errotzea eskatu, eskaerari uko egiten ez badiote edo behin betiko ukatuta ez badute. Gainera, ohartarazi dutenez, aurreikusitako araubide iragankorrak 6 hilabetez egoera irregularrean egotera behartzen ditu errotzea eskatu ahal izateko. Beti ere gainerako baldintzak betetzen badituzte. Etxerik gabeko 600 pertsona baino gehiago identifikatu dituzte Bilboko kaleetan. Udalak ezagutzera mandako datuen arabera, urriaren 23-tik 24 bitarteko gauean 605 pertsona zenbatu zituzten kalean lotan. Hala, Bizkaiko hiriburuak Euskal Autonomia Erkidegoan bizitoki egoera larrian dauden pertsonen inguruko ikerketa berri batean parte hartu du beste 29 udalerrirekin batera. Kartzelaratu egin dute igandean Pasaian bere bikotekidea hiltzen saiatu zen 35 urteko gizona. Gizonezkoa etxebizitza baten barnean atzeman zuen ertzaintzak erasoa jasotzen ari zen bitartean Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi zuenaren arabera. Gipuzkoako Foru Aldundiak adierazpen instituzionala plazaratu zuen astelehenean bere gaitzespen irmoena adierazteko asmoz. Lanbide Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako enplegu zerbitzuak postontzi anonimo bat ezartzea erabaki du diru-sarrerak bermatzeko errenta eta bizitzeko gutxieneko diru-sarrera diru laguntzen inguruan egon daitezken ustezko iruzurrak salatzeko. EH Bilduk gogor gaitzetsi du ekimena. Lehenengo sektorea bultzatzeko asmoz gure lurra kongresu antolatu zuen pasaden astean Gipuzkoako Foru Aldundiak ikusi. Gipuzkoan gure lurra kongresua egin dute gizartea kontzientziatu eta lehen sektorea indartu asmoz.
Baserritar asko askatasunarekin lotzen dute beren lanbidea. Nahiago dute lan egin fabrikan edo ofizinan baino, lanaldia 8 ordutik gorakoa izango bada ere. Felix San Sebastian sagarreko izlea eta euskal sagardokoa, baserrien jaiotakoa eta azitakoa da. Lana denentzat zegoen baina soldatarik ez eta enpresa baten lanean hasi zen. Lekuz kanpo sentitzen zela eta 22 urteren ostean landara itzuli da. Sagaztia galdatu genitun eta bueno, gero, iritsi zan momentu bat, volumen bat gendun, masa kritiko bat, bizitzeko modu izan zitekena. Amaia Garmendia mendiko gazteko izla ere bere esperientzia kontatzen aritu da eta babesik bauta duten galdetu diote. Bai dau lehen sektorea, askotan gutxietxi eta askotan bai gea bitxos raros esaten dana. Aimar Garmendia berriz gaztenek programako kidea da. Familiak hasitako ustiapenari jarraiki lanean ari dira arreba eta biak. Nere denbora librea praktikamente dedikau diot etxeko esplotazio eta etxeko jardunei. Gipuzkoako Foru Aldundiak dio Gipuzkoarren ongizate integralen jarri nahi dutela fokua. Eta horra lehen sektoreak gizartearen ongizate integralari egiten dion ekarpenari buruzera aritu dira gure lurra kongresuan. Baina ongizate integralean eragiteko lehen sektoreaz bizi direnen bizi baldintzako hobetzea ezinbestekoa dela dio Eider Mendoza diputatuak. Helburu horrekin abian dituzte zenbait ekimen. Baserritar misto profesionalen irudia adibidez, edo ekimen hori ez dago Europan beste inun. Eta hori martxan jarri dugu zergatik. Nahi ditugulako uztartu ustiapena eta aldi berean ere kanpoan enplegu bat eukitzea. Bestela, ustiapenak jeisten jungo dialako. Edo Basoti Fundazioarena. Jabe txikiei aukera bat eman hori kudeatzeko eta aldi berean ere gure ingurumena zaintzeko, basoak ez abandonatuta gelditzeko. Edo zergatik ez, herri txikiek ere bere bizitza mantendu, herritarrak ez galdu, eta horretarako agian beste formula batzuk ere egon daitezke, aztertzen ari garenak, ibilgailu autonomoarena. Elkarrekin politika berriak sortuz, eraldatuz, bide berriak erekitzeko balio izan du kongresuak, baita elkar ezagutzeko ere. Lurraren deiadarrak eta ilusioaren indarrak gida zaitzatela. Biba zuek! Ondo izan! Ekonomia arloan, Abrak, Arabar, Errioxako upategien elkarteak helegitea aurkeztu du Espainiako Auzitegi Gorenaren aurrean, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak Arabako mahastiak izendapenaren inguruan hartutako erabakiaren aurka. Arabako Errioxako upategien elkarteak Auzitegi Gorenean helegitea jarriko du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak Arabako mahastiak sormarka deuseztatzearen erabakiaren aurka. Emilio Arguillo elkartearen behin-behineko presidenteak adierazi duenez, Espainiako Auzitegi Gorenean helegitea aurkezteko nahikoa argudio dituzte. Izan ere, epaian bidezkoak ez diren akats batzuk antzeman dituztela adierazi dute. Gainera, elkarteak aurretik salatu zuen auzia behar bezala oinarrituta ez dauden bi txosten kontuan hartuta egin dela. Bat, Espainiako nekazaritza ministerioaren menpeko erakunde batek egindakoa eta bestea Errioxako Unibertsitateko katedradun batek eta irakasle batek egindakoa. Biak Arabako mahastiak sormarkaren aurkakoak hain zuzen. Maria Ubarretxena Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak azaldu duenez, oraindik helegitea aurkezteko aukera aztertzen ari dira. Auzia eman eta 30 eguneko EPA kontuan hartuta, Jaurlaritzak hilaren 23 arte dauka helegitearekin bat egingo duen edo ez erabakitzeko. Euskal Autonomia Erkidegoko lan ikuskaritzak aldi baterako 10.000 kontratu baino gehiagotan irregulartasunak antzeman ditu. 10 kontratutatik batean alegia. Lan ikuskaritzaren arabera, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan kontratu partzialdun 10.331 langileren kontratuetan ageri den lanaldia ez dator bat errealitatean egiten dutenarekin. Eusko Jaurlaritzaren lansaileko eta Espainiako Gobernuaren mendeko erreminta informatiboak gizarte segurantzaren datu basetan eginiko azken galbae handiaren ondorioa da kopuru hori. Euskal Autonomia Erkidegoko lan ikuskaritzak irregulartasunak aurkitu ostean jakinarazpenak bidali ditu 5.310 enpresatara iruzur zantzoen berri emateko. Guztira, Euskal Autonomia Erkidegoko enpresen 9,3% jaso dute ohartarazpena.
Orain gutuna jaso duten enpresek datuen aldaketa jakinarazi beharko dituzte. Alegia, irregulartasunak nahita edo nahi gabe egin diren argitu beharko dute. Ostean, gizarte segurantzarekin harremanetan jarri eta irregulartasunak konpondu beharko dute. Hau da, denbora tarte horren ondorioz izandako kotizazio aldeagatiko likidazio osagarriak sartu behar dituzte. Gainera, kontratuak erregulatzen ez badituzte, ikuskaritza zehatzago bat egingo zaiela ohartarazi zaie. Nazioartean, Ukraina eta Rusian jarriko dugu begirada, bi herrialde hauen arteko gatazka are gehiago krudeltu da azken orduotan, izan ere Putinek gerra nuklearra gauzatzeko aukerari ateak zabaldu dizkio eta Ameriketako Estatu Batuek pertsonen aurkako minak helaraziko dizkio Zelenskiren gobernuari. 2 urte terdi, baina gehiago igaro dira Errusiak Ukraina 2022ko otsailean inbaditu zuenetik. Frantzian, Pelikot kasuaren inguruko beste jardunaldi bat jaso zen atzo. Bertan Giselle Pelikotek bere bortxatzaileak interpelatu zituen. Kultur arlora saltoa, teioka dugu 59. Durangoko azoka eta Beñat Gaztelurrutia Geredia Galkarteko koordinatzaileak abenduaren 5-etik 8 azokak izango duen eskaintza osoa aurkeztu du gaur Durangoko San Agustin kulturgunean. Adi. Guneko azokan, 153 partaidek 274 erakusmai jarriko dituzte. Iaz baino 17 erakusmai gehiago dira ere, erakusmai gehiago ditugu. Erakusmai horietan 933 nobedade egongo dira eskuragarri. Nobedadeak diogunean 2024an argitaratutako lanei buruz ari gara. Esan dezagun gaur egun Euskal Herriko literatur eta musikaren taupadaren oso lagin anitza eta zabala dela. Aurten ere, edukiko duguna hautsonean, bai musikan, bai literaturan. Eta aurkezpenez ari garela, Donostian gaur aurkeztu dute aurtengo feministaldia, kultura feminista jaialdiaren nondik norakoak.
Gaur gauzatu da Bilbon berbagunea euskararen erabilera bultzatzeko ekimena. Bertan izan da Xabi Alo. Egun osoan zehar berbagunea egiten ari dira Azkuna zentro honetan, aurtengo 11. edizioa da, Ugibarri euskaltegiak antolatu du hizkuntzak kalera ateratzeko eta egunerokotasunean daukan garrantzia aitortzeko helburuarekin. Juan Mari Aburto alkatea eta Leixuri Arrizabalaga Bizkaiko Foru diputatua ere bertaratu dira 100 ikaslerekin euskaraz aritzeko. 11. berbagunea egin dute Bilboko Azkuna zentroan, egun osoan zehar hainbat ikastetxetako ikasleak batu ditu mailaren bueltan euskaraz aritzeko. Berbagunea Bilbo izan behar da. Horrezegatik gaur nahi duguna, azpimarratu nahi duguna da Bilbo gero eta euskaldunagoa izan behar dela. Eta hori denon ardurea izan behar da. Ez bakarrik erakundeen ardurea, baizik eta pertsona guztien ardurea. Ugibarri euskaltegiak antolatu du aurtengoa eta ekimenaren helburua da euskara kaleratera eta egunerokotasunean daukan garrantzia aitortzea. Batez ere, ekitaldi hau egiten dugu gazteekin. Gazteak dira oraina eta etorkizuna. Horrezegatik oso importanteak dira etorkizunerako. Baina horrezetarako euskararen erabilpena da aurrean daukagun erronka. Eta erabilpena ez bakarrik gure harremenetan, baizik eta sare sozialetan, bai aisialdian, eta horrezetarako denok hartu behar dugu hori importantea dela. Holantze hartuko dugu erantzukizuna hori aurrera itzeko, eta holantze lortuko dugu Bilbo gero eta euskaldunagoa izatea. Juan Mari Aburto alkatearekin batera Leixuri Arrizabalaga Euskara Saileko Foru diputatua ere berbagunean izan da. Fermin Muguruzak beste 10.000 sarrera jarriko ditu salmentan datorren ekainaren 14an Anoetan egingo duen kontzerturako. 25.000 tiket saldu ditu dagoeneko. Atrapatu arte, ikurrez madarikatua, ez duzu inoiz ezer ulertuko, zuretzat kalean gertatzen dena, beti besteen arazoak dira. Gazte bat, drogaz ditzen da, atrakoak, ikete terrorista bat, denak paperetan daude, zu atrapatu arte, ikurrez madarikatua, ez duzu inoiz ezer ulertuko, zuretzat kalean gertatzen dena, beti besteen arazoak dira. Iburrez madarikatua, ez duzu inoiz ezer ulertuko, zuretzat kalean gertatzen dena, beti besteen arazoak dira. Ikus-entzunezko proposamena dakarkigu beste behin ere Alain Rekondo zinema adituak. Konta eguzu, Alain? Kaixo beste behin, gaurko saioan zine gomendio desberdin batzuk eukiko ditugu beti bezala, baino zentratuko gea azken saioetan aipatutako Marko filmean, Jon Garaño eta Aitor Arregi zuzendarien azkeneko lana, iruditzen zaigulako beretan merezidun filma dena eta pixkat sakontzea ere mereziduna. Ezagutzen dugun bezala, Aitor Arregi eta Jon Garaño zuzendari euskaldun zuzendariak karrera oso sendo bat eraiki dute, Loreak, Handia, La Trinchera Infinita filmekin, eta bere azkeneko estreinaldi hau Veneziako festivalean estrenatu zena Marko, iruditzen zait merezidun, baino aipamen gutxigo eukitzen ari dula, ezagutuko dugun bezala Enrik Marko pertsonaiaren bizitza kontatzen digu, bere garaian inventatu intzuna, holokaustoko biktima bat izan zena, Espainien
fama handia eduki zuen kasua eta kontroversia handia generatu zuna. Gure zuzendariak lan oso interesgarria eramatu dute aurrera, bere historia kontatzeko eta ez bakarrik historiak berak duen indarrarengatik, baizik eta behaiek nola kontatzen diguten fabula hau, ez? Azkenen bereien pertsonaia protagonista kontu kontari bat da eta beraiek ere zuzendari bezala kontu kontari dira. Eta hori argi uzten dute filmean, adibidez detaile tekniko oso kurioso batzuekin, adibidez filmaren hasiera klaketa baten imagina da, argi utzita kontatzen edo ikusiko duguna kontatzen diguten istorio bat dela. Eta filmaren amaieran ere, bere zuzendariak esaten dute, fabula bat izan dela kontatutakoa, eta naiz eta historia erreal bat kontatu, behaiek ere kontu kontari bezala, historia bat aizegula kontatzen, ez? Iruditzait lan oso interesgarria dena, irakurketa desberdinak dituna, eta esan bezala, gian ez duna reperkusio handia eukitzen, baino asko merezion filma. Gaur egun, oraindik Gipuzkoako zine areto desberdinetan ikusgai dagoen filma da, eta benetan animatzen dugu zein hau ikustera, ez? Aipatu beharrekoa baita ere Eduard Fernandezen lana, Enric Marko bezala izugarrizko lana egiten duna eta seguru nagoena sari desberdinak irabaziko ditunak. Pelikula honek gogoratu izan dit beste antzeko historia kontatu izan dituzten beste film batzuk, beti ere farsante edo gezurtero handi baten historiak, eta bi gomendiopen nahi ditute eskaini. Bat izango zen La vida de nadie, 2002an estrenatuko filma Eduard Cortesen lehenengo lana izan zena, eta iruditzaitena berriro ere kontatzen diguna historio bat, pertsonai batena bizi guztian zehar gezur bat eraikitzen duna eta horrekin aurrera jarraitzen duna azkeneko konsekuentzia arte, eta markon gertatzen den bezala kasi thriller modu batera bukatzen dena historioa kontatzen eta tentsioa nabari dena. Iruditzait lan oso interesgarria, La vida de nadie, orain dela 20 urteko filma, eta edozein animatzen bada bereskuratzeko modukoa. Eta beste lana izango zen El precio de la verdad bezala itzuli izan filma 2003an estreinatukoa, berriro ere kasu erreal bat kontatzen duna, kasu honetan Stephen Glassen kasua izan zela estatu batuko periodista bat, Washingtonen lan egiten zuna, fama handia irabazi zuena eta incluso egunkari baten, The New Republican egunkariaren zuzendari postura iritsi zana, baino denborarekin ezagutu genuna bere erreportai asko guztiz inventatuko ziala eta bere imaginaziotik ateatzen ziala. Eta berriro ere thriller modura kontatutako filma eta Stephen Glass honen historia real hori ezautzeko aukera ematen duen filma oso gomendagarria iruditzaitena eta baita ere animatzen duguna zein ikustean. Eta bukatzeko, askotan egiten dugun bezala, Leidor aretora jungo geha, hemen Tolosan daukagun gure zine areto handia, eta gaur bertan ezoikoa dan asteazkeneko ordutegi hontan daukagun filman zentratuko geha. Kasu hontan azken erromantikoak filma da, Los últimos románticos bezala itzuli dutera, eta beste euskal lan bat arrakasta handia edukitzen nahi duna, kritikak oso positiboak dira. Bilboko zuzendaria daukagu David Pérez Sañedo, eta kasu honetan Irene da gure protagonista, Miren Gaztañaga antzezuta, eta bere egunerokotasunean barruan gertakizun bate sufritu behar du, honek bere bizitza alteratzen duena, eta honei nola egiten diogun aurre, drama pertsona horrein nola egiten dion aurre kontatzen digu pertsona oso ohiko bat edo gutako bat edo zin izango zena. Eta irakurri ditugunagatik kritikak oso positiboak dira, eta gaur esan bezala Leidorren daukago ikusgai, eta beraz horra azkeneko gomendia. Ondo izan. Mila esker Alain, nagusitzen ari aldira jarrera matxistak nerabeen artean, zalantza argitzeko Iruki Larroxa kooperatibarekin elkartu da Hamaika Telebista. Adi. Arartekoak landutako jarrera matxistak Euskadiko nerabeen eta gazten artean txostenan ondorioztatu da, aurreko belaunaldiekin alderatuta, aurrera pausoak eman direla, baina kezkagarriak diren zenbait puntu ere jaso dituzte.
Azterlanak erakusten du gazte gehienek aitortzen dutela emakumeen aurkako indarkeria matxista lehen mailako gizarte arazoa dela, baina sexuaren araberako aldeak oso esanguratsuak dira eta emakume gazteak gizonek baino askoz argiago dituzte. Bestalde datuek erakusten dute oro har gazteak feminismotik gertuago daudela biztanleria osoa baino, hala ere emakume gazteak askoz ere irmoagoak dira beren burua feministatza definitzerakoan gizonak, baino 2020an Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan bizi diren emakume gazteen erdiak baino zertxo gehiagok oso feministatza dute beren burua eta hori sentitzen duten gizon gazteak 22,2 dira. Nik uste dut arartekoak egin duen txosten honek argi erakusten duela guia gaztekin lan egiten dugunean somatzen gabiltzan tendentzia aldaketa bat, ez. Egia dena da gu klasean sartzen garenean beti somatzen dugula, nesken aldetikan feminismoaren eta berdintasunaren aldeko jarrerak asko ze indartsuagoak eta positiboak diela gizonen aldetikan baino. Egia da gizon asko ere bai kokatzen dela berdintasunaren eta baita ere feminismoaren alde, baina gizonen artean ere bai egia da erresistentzia gehiago topatzen ditugula. Hau esan da, ez dugu uste orokorrean gizon gazteen artean dagonikan gizon gazte gehiengo bat antifeministatzat duna bere burua. Bai egia da, gu klaseetan somatzen duguna da, daudela, igual 20ko klase batean, erdi eta erdi izan da, mutiletan eskak, 2-3 gizon ekartzen dituzenak iritzi erreakzionarioak eta iritzi erreakzionarioek nolaita oinarritzeko erabiltzen dituztela internetetik jasotako hainbat eta hainbat datu, ez? Karo, datu horiek nondik datoz? Ez datoz normalean paperretatik, datoz normalean interneten aritzen dien manosferako gizonen aldetikan, ez? Hau da, gizon sortzailea, gizon sortzaile digitalen aldetikan zeintzuak dituzten jarrera reakzionarioak eta horretan lan egiten duten. Arartekoaren txostenak dio feminismoaren kontzeptua ez dela berdintasunarena bezain gertukoa eta ez dagoela hain onartuta batez ere gizon gazteen artean. Guk geletan sartzen ganean eta feminismoaren lanketak egiten ditugunean, guk pedagogia feministak lantzen ditugu. Bai jasotzen duguna da, feminismo eta berdintasuna baliokide moduan ulertzaren jarrera hau, ez? Gero egia da, hori izan eta gero agertzen dela matizazio batzuk, ez? Eta batzuk hasten dira esaten gaur egungo feminismoa, baina agian enau representatzen zeren, agian erradikalegia eta bar da, ez? Claro, ulertu behar deguna da, haien gana heltzen ari den feminismoaren kontzeptu bat dela kontzeptu zehatz bat. Eta kontzeptua zeinak gizonak jartzen ditu nola daite puntuan edo ez, feminismoa zeinak badirudi defendatzen duela gizonak egon barutela emakumeen azpitik eta ez da hori. Baina gazte batzuengan bai badela nola daite barrura heltzen zain mezu bat, ez? Gero orokorrean ere bai egia da feminismoaren kontzeptuaren lanketa egiten denean, emakume gazte askok eta gizon gazte askok ere bai, oso argi daukatela feminismoa ez dela gizonen kontrako kontzeptu bat, ez da mugimendu bat ere, inondik inora, baizita dela jendarte parekida bilatzen duen mugimendu sozial, politiko eta teoriko bat, ez? Orduan, kezkagarria da batzuk esatea feminismoak nahi dula gizonak emakumeen azpitik jartzea eta gainera erabiltzen dituzte izugarrizko datu pila bat, berdintasun legeak ditu hainbat apartado horretarako, ez? Badela diskriminazio positibo moduan irakurtzen den legeak eta bar. Claro, hezkuntza mailan gaude, eta ni hortik anabilitze egiten, hezkuntzan batean feminismoa bezalako kontzeptu klabeak lantzea oso forma abstraktuan eta ez bate praktikoan, gerta daitekena da sortzea horrelako eztabaidak, zentzuak batean eskatzen duten posizionamendu bat, dezu batzea feminista edo feminista parametro hauetan, eta agian berpentsatu beharko nuke nola edo ze metodologia erabili guztia landu ahal izateko gazteekin, zeren guri harritzen digun zerbait da feminismoa bezalako kontzeptu barne hartzaile eta askatzaile bat ulertzen hastea zerbait zapaltzaile moduan. Eta hori da kezkagarria dena, zergatikan heltzen aritzaile mezu hau. Zergatik ez dute bizi bestera batera feminismoaren gaia, ez? Eta evidentemente ordia sartuko ginake sare sozial digitalen dinamiketan, sartuko ginake feminismoaren gaiak berak daukan, bere inguruan daukan ezjakintasun maila handia ere bai, eta ez bakarrikan gazteen artean edo jende artean, baita irakaskuntza arloan, ze badirudi gaztea jartzen gabiltzela jo puntuan gizon gazteen jarrerak bihurtzen ari direlako edo kokatzen ari direlako kokapen erreakzionario batean, baina ez dugu hitz egiten adiez irakaskuntzan dagoen jarrerez edo dagoen ezjakintasunaz gaiaren inguruan, ez? Eta esatea argiki gazteak diela gure jendartean isla, esan nahi, gazteak ez etorkizuna dira oraina, gure jendartean bezala. Eta orduan beratu beharko unika baita ere zabalean, edo forma zabalago batean zerrabien gertatzen. Feminismoarekin, zerratik dabilen ultraeskuina antolatzen guztiz diskurso feministen kontra, mugimendu feministaren kontra, LGTB jendearen kontra, pertsona razializaten kontra, migratuen kontra, eta agian behira apur bat zabaldu ulertzen hasteko zerrabien gertatzen gure geletan. Zeren ez da bakarrikan erreakzionalismoa feminismoarekiko, baita ere bada
LGTB gaiekiko, da jende arrazizatu eta migratuekiko, jende ez detasuna duen jendearekiko, diot, askoze errazionalismo zabalago bat da, ez? Orduan, horietare berpentsatu beharko nuke. Feminismoarekiko nolabaiteko urruntasuna ikusten da azken urteotan, gizon gazteen zati handi bat mugimenduak seinalatuta sentitzen delako. Aldarrikapen batzuk urrunegi eramaten ari direla uste dute eta diskurtso feministak errua egozten diela gizon guztiei, eta haien erregoetasun presuntziaren aurka egiten duela. Larria da gizon gazteak gero ez eta urrunago sentitzea feminismotikan, eta argi dagoena da baita ere, azken urteetan gero eta gehiago diela, jarrera batzuk zentzuek esatuten seinalatua sentitzen diela, eta ez, badiru dela gizona diela guztiaren, indarkeria guztiaren errudun. Eta interesantea da, adibidez, ondoez hori adieraztea edo seinalatu izateren sentimendu dutela esatea, baina importantea baita ere, justo horrelako jarrerak ateratzen diren lanketak egitea. Esan nahi dut, importantea da ondoez hori ekarri eta emozionalki ze ondore ditun guregan aztertzen hastea, pentsatzea, eta baita ere kontun izatea, ulertuta ere, diskurso hauek esatetutenak patriarkatuaren ondorioz gizona diela violentziaren eragile nagusiak, zentralak, hitz egiten dela zentzu teoriko batean eta abstraktu batean. Horrek ez du esan nahi gizon guztiak garenikan bortxatzaileak, gizon guztiak garenikan violentoak. Baina egia dena da, beharrezkoa dela ulertzea jendarteko dinamika orokorrak gero gure bizitzetara ekartzeko. Adibidez, gizon gazteen artean dagoen anaidiak eragiten du emakumeak eta pertsona disidenteak sentitzea violentatuak askotan. Hori ulertu behar dugu marko askoz zabalago baten bueltan ematen dela. Ematen dela egitura patriarkalen bueltako dinamiken baitan eta gizontasuna eraikita dagoen forma horregatikan, ez? Orduan hori baita azaldu behar zaie, ulertu behar dugu, baina horrek ez itxutzea eta ez pentsatzea egiturazko dinamika guzti hauek seinalatzen dituzenean egile batzuk dabiltzanikan gutaz pertsonalkitz egiten. Baita ere jakin behar dugu eta erakutsi behar dugu gaztei desberdintzen, ez? Esaten denean bezala, txuriak arrazista garela guztiz, ez? Evidentemente, egituraz arrazista gara, horrek ez esan nahi, ez dut dituzunikan iruzkin matxistak, edo ez dut dituzunikan arrazistak, edo jarrera arrazistak persona arrazizatu dekiko. Baina bai, betetzen zula espazio bat, eta hori ulertu beharreko zerbait da. Ondoez hori nondik datorren eta autokritika pixat eginez, baina, lehen esaten bezala, lanketak egin izan dienean, agian gehiegi joko dugu teorikora eta ezain beste praktikora eta bizipenetara. Eta usten dut, gizontasuna lantzen denean gizon gazteekin oso interesantea dela bizipenetara jotzea eta asteak kokatzen guk gizon gazte izateagatik bizi dituzten dinamiketan zentzuk violentoak haien artean, euren artean, ez? Azterlan honekin atzemandako alderdi negatibo horiek gainditzeko sentsibilizazio ekimenak diseinatzeko hainbat arlo planteatu ditu Arartekoak. Metodologietan berritzea, programak diseinatzen gazteak tartean sartzea, sarean eta disiplina anitzeko moduan lan egitea eta berdintasunaren eta giza eskubideak errespetatzearen balioa sustatzea. Bat datoz Arartekoak egiten dituen proposamenarekin, zeren argi ikusi da azken urteetako, azken 15-20 urteetako dinamikak, hezkuntzan sartu eta tegerak egitaren dinamikak askotan oso interesanteak eta beharrezkoak izan dira emakumeen kasuan, alduntze prozesuk izan direlako oso emankorrak, baina aldi berean gizon gazteekin bai izan dela hutsune bat eragindun zerbait, ez? Ez da jakin izan oso ondo konektatzen. Eta jakinik ere bai, informazio asko daukatela gazte gaur egun berdintasunan inguruan eta feminismoan inguruan eta bai gabiltza lanketak egiten dira azken 2 urteetan Irukilaroxa eta beste kooperatiba eta elkartekin batera ere apur bat gertatzen ari den errazionalismo guztionen aurrean zer egin edo pentsatzen gabiltza. Eta bai hartu geha metodologikoki agian aldaketa batzuk sartu behar ditugula, eta horrek ez du esan nahi hezkuntzan sartzea eta dena irakasle egitea, baizik eta bai beharrezkoa zeharkakotasuna ez gai guzti hau lantzea, ez soikan tailer batzuen bueltan, eta ere baita ere sartzea prozesu txuri izan duten bestelako dinamika batzuk, ez? Kurtso osoan zehar gaia bizirik mantentzea eta bizirik egotea ahalbidetuko duen prozesuk egitea. Zergatik zeren lehen aipatu ditudan gazteen ondoezak, eta ez gizon gaztena, sino gizon zein neska gazten ondoezak gatazkak kudeatzearen bitartez, ere bai egin daitezke pedagogia feministak eta konektatzen dugunean haiek daukaten bizipen bat, edo haiek duten gatazka bat egiturarekin, baina gatazkari leku eginez, eta haiek duten bizipen erreal eta gertuko horretatik konektatuz, baditugu esperientzia zentzuk esatuten asko zentzu sakonagoan ulertzen dituztela kontzeptuak eta baita ere ulertzen dituztela kontzeptu horiek haien bizipenetan dituzten eraginak. Guk Irukilaroxan egiten dugun lana da hezkuntzan
eta isialdian gazteekin egiten dugun lanketa da, pedagogia feminista lantzen dugu bereekin, zeren uste dugu pedagogia feministak dakarren aldaketa esanguratsu bat ezkidetzarekin da ulertzen dula zapalkuntza sistemak ez dela soilik patriarkatua zapalkuntza sistema nagusia, eta elkarlanean dagoela zapalkuntza sistema hori kapitalismo zein kolonialismoarekin, eta horrek sortzen ditula hainbat zehar lerro, eta ikuspegi intersekzionaletikan ulertu bertugula sujetuak maraina edo, amaraun baten barruan, eta ezen beste genero bat edo besteko bakarrikan. Zeren adibidez, gertatzen ari den zerbait da, gizon gazte arrazaizatu batzuk ari dira hartzen gizontasunaren bueltako dinamikak biziropen estrategia gisa, eta hori ematen digo adibidez, pedagogia feministetatikan begiratzeak errealitatea, diot. Ikuspegi intersekzional bat txertatzen ez baldin badu gure pedagogietan, gauza ikusiko ditugu era kamuts batean, edo era itxi eta oso txiki batean, ez? Baina beharrezkoa da hezkuntza arloan konplexidade bat sartzea, ez? Eta sakontasun bat ematea lan hezitzaileari, ez? Eta orduan intersekzionalitatea sartzen denan hasten gau hartzen sujetu bakoitzak edo bestelako kolektibitateak dituzten biziropen estrategia baita ere daudela gurutzatua bestelako zapalkuntza sistemengatik, eta hori ulertu gabe zailki egin daitezke esku hartzak horiek denak lantzeko. Gure etxean, Hamaika telebistan ekoitzetako saioei dagokionez, ez galdu biharko musika zuzenea saioa Pinpili Basis taldea izango da bertan. Albistegiaren amaierara iritsi gara, euskarazko informazio gehiagorako badakizu sartu Hamaikaren atari digitalean, Silitia taldearen Moises abestiarekin agurtuko gara. Bihar arte eta ongi izan.
Maialen ejota bere naiz, eta gaur aske baizik ez kantuaren entzuteko parada ukanen duzie, bizi musika bideoklipen saio hontan, 11 telebistan. Kantu hori nik musikatu dut eta ene aizpak argitzu ejota berek idatzi ditu letrak. Bakotsaren emaztetasuna aipatzen du, gure bakotsaren ibilbidea emazte gisa, mundu funtan, aske izaitia, besterik ez. Azken diskatik ateratzen da kantu hori, Animus Anima diskatik ateratzen da. Eta hortan musikari ditugu Pat Tetevide, Jemi Gashi, Toma Labarbe eta Iban Lajeburu. Ara, zozte ikusterat bizi musika saioa. Zuen makiak airik aurpegian, konarin eta zuririk soinean, ez eta datz luzerik aizean. Etzen milikerietan trebe, ez eta azken motaren zan.